Kaixo guztioi, bideo honetan egingo dugu 2002 urteko uztailan agertu zen ariketa bat, eremu elektrikoarekin zerikusia daukana. Esaten ditu digute dauzkagula bikarga puntual, tinko, hementik mugituko ez direna, bai, 0 puntuan eta 5 puntuan, esaten digute kontuz distantziak milimetro neurtzen dira, direla, hau da, bikargoan arteko distantzia 5 izanek izango direla 5 milimetro, eta atalak esaten digu, alde batetik, I3 berdin 10, bai, 10 milimetro hemendik neurtuta. Ea hemen egongo den eremu elektrikoaren modulua norabidea eta noranzkoa, bai? Karga honek sortuko du eremu elektrikoa puntu honetan, beste karga honek baita ere, beraz bien arteko batuk eta imarko du. Eta gero ja bigarren atala gero ikusiko dugu. Eremu elektrikoa kalkulatzeko, bai? Alde batetik kalkulatu beharko dugu eremu elektrikoaren modula, adierazpen honekin lortuko duguna, eta bestetik, jakiteko norabidea eta noranzkoa, bektore unitarioa erabiliko dugu. Bideo bat daukagu azaltzen zelan kalkulatzen den, baina hau da adierazpena. Aurreko bideo batean, ez dugu horretzen azterketa uste duzela 89 uztaila, bai, indarra kalkulatzerakoan, basuzenan egin nituen zenbait gauza, eta igual hor geratu zineten pizkatxo bat harrapatuta. Beraz, eremu elektrikoa kalkulatzeko, joan pausuz-pausu, da aurrekoaren 89 uztaileko ariketaren oso antzekoa, ze bikarrak zeuden plan horizontal batean, bai, biak lerro berdinean, eta orduan ariketa honetan baitera egin ziteken aurrekoan egin nuena. Baina, egingo dut hau erabiltzen, aurrekoan galdu bazineten behintzat ikusteko hau erabiltzen, ba bueno, gauzak berdin-berdin lor daitezkela. Baita ere komentatzea, gaine esarmen printzipioa. Hau da, eremu elektriko totala puntuaten kalkulatzeko, egin barko dugu eremu lehenengo karrak sortutako eremuaren kalkulua hau erabilita, ondoren hau erabilita baita ere hau, eta gero biak vektorialki batuko ditugu, beraz, hasiko gara lehenengo karrak sortutako eremuarekin. Azteko lehenik eta behin kalkulatzen dugu erre bat vektorea. Hemetik hasita onarte, ema barritugu 10 pausu, beraz, 10, 0. Bale. Modulo kalkulatu nahi bat dugu, ba, bueno, Pitagorasekin egin daiteke, baina nola, lerro batean diren, azkenean da distantzia, emetik ona, zein da distantzia, ba, 10 milimetro, erre bata, 10 milimetro. Kontuz, metrotan jarri bar dugu lagero formula erabiltzeko, eta da, 10 ber minus behi metro. Milimetroak dira 10 ber minus iru, hemen 10 bat daukagunez, ba, bueno, egiten zuen kalkulua, eta ematen dezue. Behin vektorea eta modulua izan da, kalkulatzen dugu eremu elektrikoaren modulua. Egiten duka, bidar lehenengo kargaren balioa, zati distantzia, kontuz hemen astu zaidara karratura jartzea, baina gero bai egin dudala, distantzia karratura. Zartzen dugu ka, hemen karga, eta hemen distantzia, bai, azkenean modulua, karratura. Eta ematen dugu, hau, nahi badugu hemen jartzen ditugu baita ere bazpare unitateak, newton zati kulo, oso ondo. Ondoren, behin jadokadanean modulua, bale, jakakulatu dadan hau, orain, bestarekin, noa, vektore unitariarekin. Eta hau da esaten duena aurreko bidean egin ez nuela egin, baina bueno, egin daiteke. R bat da, 10, 0. Modulua, 10. Vektore bat zati zenbaki bat, zatik eta bi aldetan egiten da, kasuenetan 10 zati 10 bat ematen du, 0 zati 10, 0. Beraz, vektore unitario esango da bat 0. Eskuinera begiratzen duen vektore unitarioa. Biderkatzen dugunean, vektore unitarioa, modularekin lortzen dugu adierazpena. Eta hemen berriz ere ez duzait jartzea, newton zati kulom. Beraz, kalkulatu dugu eremu elektriko, lehenengo karrak sortutako eremu elektrikoa. Egin godu prozedura berdin-berdina, baina ebirekin. Bale, ba modu berdinean, erbi vektore izango da kubik argatik asita puntu honetar arteko vektorea, 5-0. Modulua, demezala, nola 5 pausu meten ditudan, 5 milimetro, metotan adiriz eta horrela. Ebiren modulua hau erabiltzen datuak sartuta hau geratzen zaigu, bai? Horrela utzi genezake, baina jarri dut 10 ber 5 bezala, nola gero batuko dugun honekin, bagintzat berratzaileak berdinak izateko, baina horrela utzi dezakezue, eta gero aldaketa hori egin geroago, arazori gabe. Errebi kalkulatzerakoan, kasunetan 10 izan berrean da 5-0, baina nola hemen 5 daukagun, bazkenan lortzen dugu berdina, 1-0. Emetik onako eta emetik onako vektore unitaria berdina eta da, 1-0. Bale? Biderkaketa egiten dugu, modula bider vektore unitarioa, eta lortzen dugu ja ebi. Beraz, ja daukagu e bat, hemen idatzi duguna, eta ebi. Ba, horrein ego duguna da, batuketa egin, eta ja lehenengo atala buketutxat emango dugu. Bueno, ba, esan bezala hau da lehenengo eremu elektrikoaren vektorea, bai, goratu vektoreak daukala bi osagai, berdina honetan, bai, batuketa egiterakoan, goratu alde batetik batzen ditugula isa osagaiak, hau da, parentesien eskerren daudenak, eta bestetik, I osagaiak. Hemen izango genuke jarrita zein den isa osagaiaren batuketa hori, eta hemetik 0 gehi 0, kasu honetan 0 daukatelako I osagaiak, barrola ematen digu.
Hau batuketa egiterakoan, berretzailea amar berroz eta amar berroz berdina dira, lehen jarri ditugulako horrela, txorakri bat, baina hemen ikusten dut parentesi bat astu zaidela, ba, txorakri bat, minus berrogeita bost, minus ondela rogei, ematen du, minus berronda hogeita bost, bira amar berroz. Eta hau da, emaitza. Ze irakurri ezakagu emaitza honetan, lehenengoa. Eremu elektrikoa bakarri dauka gisa osagaia, beraz, ardat, oza, lerro honen gainean egongo da, ez daukalako inolako I osagairik. I osagaia izatekotan, izan beharren horizontala, izango zen diagonala. Vale. Negatiboa da, horrek esan nahi du, eskuinera egin beharrean, eskerra egingo duela. Eta gero, baita esaten digu, zema balio duen, ba, bueno, jatziko dugu, bakarrik, iruditxo bat egitarren, horrelako, zerbait izango zela, gure, eremu, totala, bakarrik jakita, eskerra egingo zukela, eta listo. Zer gehiago, komentatu nahi dut, honen gainean. Emaitzan ikusten baduzu jartzen duen minus berrehun eta hogeita bost bira hamar berbost, hemen jartzen duen berdina, baina parentesi barruan jarri beharrean i jartzen du hemen. Gogoratu, bi modutara idatzi aldirela vektoreak, bai horrela, edo parentesiak enduta, hau bider i vektore unitarioa eta hau bider j vektore unitarioa. 0 agertzen denez, ba hemen j ez da inondik agertzen hau 0 delako, bestela hemen agertuko zen j vektore unitarioa non baiten. Vale? Baina hau esan da, bagoaz B atalarekin. B atalak esaten digu, bueno, ba, karga bat askatuko dugula, iza, oza, dita, puntu honetatik askatzen dugula, geldiunetik askatzen dela karga bat, dakigu karga horren karga, eta horret baitare masa, askatzen dugula, eta zenbateko abiadura izango duen beste puntu batera altzen denean, iza berdin sortzi balio duenean. Ba, bueno, nola abiadura askatzen diguten, beti bezala, energia mekanikoaren kontserbazioa erabiliko dugu. Bueno, A puntua hau izango da, B puntua, askatzen dugu karga A puntutik, kalkulatuko du energia mekanikoa, B puntuko energia mekanikoarekin berdinduko dugu, gogoratu nola bi karga dauden energia potentziala kalkulatzerakoan bai A puntuan, zein behin puntuan, bi ekarpen egongo dela, alde batetik Q bat karrak ematen diona eta bestetik Q bi karrak ematen duena, beraz, hau batuketa bat izango da, orain ikusiko duguna, eta ez ditut gauza gehiago azalduko, aurreko bideoetan kalkulo oso antzekoak egiten genituelako. Energia potentziala izango da hau, gehiago, energia potentziala A puntuan izango da karga honek A puntuan sortzen duena eta karga honek B A puntuan sortzen duena. Hau da adierazpena, datuak sartzen ditugunean hau lortzen dugu, hau kalkulau hau ematen du, hau ematen du, kontuz minus eta minus bost, hau aldatzen dugula minus bostera eta hori egiterakoan, bueno, hau aldatzen da, eragiketa guztia egiterakoan, hau ematen dugu, minus egun da sortzi, bidera mar B minus bost, jul. Ja kalkulatu dugu hau, beraz berdez jarriko dugu, hau badaukagu, orain kalkulatuko dugu energia potentziala B puntuan. Modu berdinean egiten badugu energia potentziala B puntuarekin, bi ekarpenen modira karga honek hemen egiten ematen duen energia potentziala, karga honek hemen ematen duen energia potentziala. Hau datua sartzerakoan hau da, datua sartzerakoan hau, hau eragiketa hau ematen digu, eta honek hau. Nola bi daukaten minus bost, minus berrogeita bost, minus egun daugei, minus egun daugeita bost. Beraz badaukagu ja baitare, energia potentziala B puntuan. Gora dezagun, ariketak esaten digula, karga geldiunetik askatzen dugula, beraz A puntuan berabiadura 0 izango da. Hemen berabiadura 0 izango da eta nola berabiadura 0 den, bere energia zinetikoa baita ere 0. Beraz, hau da 0, hau ezagutzen dugu, hau ezagutzen dugu eta justu hemen geratzen zaiguna da kalkulatu nahi duguna. Bueno, lehenik eta bine egin duguna izan da adierazpenetatik nola hau askatu dugun, askatu nahi dugun, hau bestadera pasatu, energia potentzialak, energia potentzial B, sartzen ditugu aurretik kalkulatutakoak, eta kenken plus bihurtzen da, beraz, emaitza hau ematen dugu, bi hauen arteko kenketa. Hau bada, ba orduan, VB askatu nahi dugunez, bat zati bi gora doa, hemen agertu zaiguna, masa behera doa zatitzen doa, eta masaren balioa da hemen daukaguna, eta aukentzeko errokarratua, eragiketa honek hau ematen digu, eta errokarratua, hau, beraz, karga, A puntutik askatzen badugu B puntura heltzean, bere abiadura izango da 15,1 metro segunduko.